abuztuaren 31an, Donostiari zu eman eta hiria txikitu zuten Inglaterrako eta Portugaleko soldaduek. 19. mendearen hasieran, Europa suntsiturik utzi zuten Napoleonen garaiko gerrek ekarri zuten gertakari tragikoetako bat izan zen. Zubietan, Aizpurua baserrian elkartu ziren donostiar haiek hiria berreraikitzeko erabakia eta kemena izan zuten. Eta horri esker, urteak aurrera egin ahala, Donostia handituz eta aldatuz joan da. Hirigintzari, ekonomiari, gizarteari zein kulturari dagokionez, gaur hiri moderno eta kosmopolita bihurtzera iritsi arte. Santesteban? Jose Juan Santesteban. Zu altzara? Hoxe bea. Barkaia zu baina ezagutzen zaitut? Bai, zer Raimundo naiz. Raimundo Sarriegi. Zure ikasle ohia. Ta jarraitzailea ere, noski. Bueno, orokorrean musikaren jarraitzaile sutsu bat. Hau potza? Bai. Zuk biolina jotzen zenuen ez da? Asko aldatu zara. Baina beno, nolatan zaudean pozik? Hainbesterako alda maisu badarra baten presentzia. Bueno, gure etxean zu izan zaitugu eredu bezala. Ta bai, biolina jotzen dut. Eta batzuetan ere abestiak asmatzen ditut. Musikaria naiz zuri esker. Tira ba, etzazu inoiz etxi. Gaztean nintzenean zu bezala munduko piano jole hoberena izan nahi nuen. Enitzen iritsi ez, baina lasai asko esan dezaket, hilerri honetako piano jole hoberena naizela, ez da? Noski, ta niretzat mundukoa ere, bai. Ta barkatu galdetzeagatik, baina nolatan zaude zu hemen, Eskoriatzako hilerrian? Donostiako zutean dena galdu genuen. Eta gurasoek amonarekin bidali ninduten. Urtean behin etortzen naiz, krabelin sorta bat ekartzera nire amona maiteari. Orduan, Eskoriatzan eman zenuen haurtzaroa? Bai. Begira, Donostia jaio nintzen. Baina la urterekin Eskoriatzara etorri nintzen amonarekin geratzeko. Alaxe da bai, gerra dela eta ez dela, nomatia eman behar. Eta, barkia zu baina, karabina jarriko dizkot amonari, Momentu txuat, favorez. Aurrera. Sentitzen dut jasan behar izanekoa. Henuen zure bizitzan sartzeko intentziorik. Lasai. Nahi dudalako kontatu dizut. Gainera pentsatu. Sorte handia izan nuen. Izena Eskoriatzan nire izena ez agotzera eman nuen, bai. Antxe lehenen pausuak. 4 urterekin, eta hortik gaina pentsatu Jose Zainolak, nire nengo musika klaseak eman zizkidala. Eta gerora noski, oinatira joan nintzen musika klaseak zabaltzekotan. Orduan, bai, sorta edukizen nola, ez? Bai. Sorte handia, bai. Nere gurasoek kontatu izan didate Donostian gertatutakoaz. Tropa Napoleondarren konkista, beranduagoko ingeles eta portugaldarren erasoa. Eta zutea, noski, zutea. Gogorra izan behar du ama batentzat, semea beste batekin ustea. Etzen izan nire amaren kapritxoa. Baizik eta gelditzen zitzaion aukera bakarra. Aukera bakarra? Bai, noski. Aukera bakarra. Ez zegoen beste aukerarik. Beste inoretzeukan. Aizu, baina geroago Donostian ikasi zen, ez da? Bai. Hala da, bai. 1821 batean. Oker espanago 11 urte nituela, bai. Mateo Albenizek, Samizantze kapelako musika irakasleak. Donostira bidan nintzatera lortu zuen bere koroan kantatzeko asmoarekin. Oinatin, fama pixka bat lortzen hasian nintzen, bai.
Eta gero Albenizekin lan egin ondoren fama hori izugarri zabaldu zen. Baina, ara nola izaten diren gauzak. Naiz asko bidaiatu. Paris, Madrid, Milan, beti bukatzen dut Donostian. Ene Donostian.
Tira ba, galdetu nahi duzuna. Beno, jada gauza asko kontatu izkiazu. Baina, zutearen aurretik kontatu aldizu zure amak nola bizi ziren. Bai, baina egia esateko astu xamarra daukat. Inoiz kontatu dit, bai, ingelesak arresira iritsi zirenetik bombardaketa ugari zeudela. Donostiak hondamendi handia jasan zuela. Soldadu frantses ugari ikusten omen ziren Donostiako kaleetan, batez ere Urgul inguruan. Nire familiako senide askoren arrastoa galdu zuen. Antza denez bakoitzak, bide desberdinak hartu zitu. Ziur nago, nire aitona amonak zutetik bizirik irten izan balira, Donostian bizitzen jarraituko luketela bai. Baina ez alzen osorik erre. Beno, osorik ez. Orduan zeuden 600 etxetatik 560 suntxitu ziren bai. 560. Etzan nola nahiko hondamendi haure. Ta zuk uste duzu zure aitona amonek han bizitzen jarraituko luketela hondamendi hartan? Noski baietz. Familia batzuk editu ziren, eta familiak esker hiriak aurrera jo du. Eskerrak hondamenetik aste betera, gizon ausart eta deiatxu batzuk, zubietan elkartu ziren. Donostia berera ikitzeko bilera batean. Aiai esker bai. Aiai esker da Donostia gaur egunen hiri ederra. Bai, entzun da nuen zubietakoa. Baina, harira itzuliz, zure amaren guraso ez gain, beste senidei buruz, ez aldakizu ezer. Egia esateko ezer gutxi. Nire amaren lehengusinak, nire aitaren anaiaren eskotziz bat jaso zuen bai. Antza denez bere bi alabak zuten erretel zitzaizkion. Eta bizitza berri bat astekotan, Baionara joan ziren. Amorik eman nabe. Beti aurrera begira, badakizu. Ta zure amak bizirik jarraitzen aldu. Bai. Baina tamalez, ez dut uste luzerako duenik. Gaixo dago nerbiotatik. Kaino jotxak entzuten esnatzen dela esaten dit batzuetan. Eta nik badakit askotan, bere senide eta lagunen aurpeik iskelak ikusten dituela. Oso gogorra do berarentzat. Gaina medikuek diotenez, pneumonia pixkanaka biziak entzen ari zaio. Hala nik badaki pneumoniak ez duela nire amalikoaz. Baizik eta jasan behar izan duen oinaze guztiak. Horretxek hilko du tristurak, hainbeste urte pasata gero. Haizu, txundituta gelditzen ari naiz, benetan. Enuen espero zu bezalako artista ospetsu batek horrelako bizitza gogorra auki zezakeenik. Hala ere, Sarriegi, hala ere, alde hona aurkitu behar zaio guztiari. Begira, Eskoriatzen gauza asko ikasi nituen. Bertan musikoa egin nintzen, eta esateko zorionekoa sentitzen naiz. Begira, posten naiz, eta asko. Haizu eta mil esker guzti hau kontatzeagatik. Enuen espero inork horrelako oinazetik irteteko kemena eukizezakenik, baina argi dago baietz. Kontuan izango dut nire bizitzarako, etorkizunerako agian. Zer baltzuaz dauneko ala? Bai, alde egin behar dut. Orduan zurekin noa. Guazen elkarrekin.
Ama, etxea naiz, Zer moduz eguna, seme? desberdina egia esan. Desberdina? Nola desberdina? Amonen hilobi ondoan nengoela, ikasloi batekin topo egin dut. Sarrigi izenekoa. Nire miresla ere izan omen zen. Oso mutil jatorra. Eta ez dakit nola, baina Donostiako zuteari buruz hitz egiten amaitu dugu. Donostiako zuteari buruz. Ez altzen nuen zer edo zer interesgarregori kontatzeko. Hori aspaldiko kontua da, seme. Ahaztu beharreko kontu tamalgarria. Zuk aurrera begiratu behar duzu. Kanta berriak asmatu. Baina ama, ez dago gaizki noiz binka, gure historian pixka bat jorratzea. Azken finean, gure historiaretik garen bezalakoak. Ez dizut inoiz galdetu ama, nola izan zen ura? Nola izan zen zer? Ez dakit zertaz ari zaren. Gerra ama, zutea. Zer sentitu zenuen? Badakizu ez zaidala gauz hori buruz hitz egitea gustatzen. Tira, seme, azaldu egingo dugu. Baina ama, ezin alduzu berriro, momentu batez bakadare, atzera begiratu. Mesedez, kontaidazu. Pertsona gogoraraztea gauza ederra da. Baina gerra ez. Gerra zentzurik gabeko gauza da. Pertsona errugabeak eramaten dituen gauza tamalgarria. Mesedez, ama. Mesedez. Ikara. Horixe izan zen sentitu nuena. Izugarrizko ikara eta beldurra. Eta okerrena, bizirik jarraitzen dudala da. Gogorra da egunero altxatzea. Eta neure buruari galdetzea zergatik esnatzen naizen ni. Eta ez nire inguruan zeuden pertsona errugabe horiek. Etxeko Andre xume bat besterik enintzen. Eta begira. Lasai. Bizirik jarraitzen dut oraindik. Lasaitu zaitez, ama, lasaitu. Bizirik zaude eta hori zoragarria da. Bizirik egongo espazina, zer izango litzateke nitaz. Mesedez, lasaitu. Ezin naiz lasaitu, seme. Gogoratzen dut. Bazkaltzeko maila prestatzen ari nintzela. Izugarrizko indar bero batek. Eta soinu are sendoaga batek lurrera jaurti ninduela plater guztiekin batera. Etxea sutan zegoen. Eta kalera atera ginenean haizea arnasteko. Sua eta zu gehiago ikusi genuen. Galduri geunden keilun guztiaren artean. Eta bapatean bizilagunaren garaxiak entzun genituen. Elkarri ikusi ginenean. Besarkatu egin ginen. Bata bestea lasaitzeko asmoz. Baina nengoen bat ere lasai. Gaur egun ere nago bat ere lasai. Eta enaiz sekulan egongo. Sentitzen dut benetan, ama. Baina ahaztu. Ahaztu egin behar dugu, seme. Eta harro egon behar dugu. Zubietan elkartu ziren herritar langilez. Haiengati bizipa ekaitezke gaur hain hiri ederrean. Ezer gertatu ez balitz bezala. Bai, ama. Arrazoi guztia duzu, ama, bai. Hobe dugu historia gure bihotz barnean gordetzea. Guztiz ahaztu gabe noski. Eta gaur dugun Donostian, orain jan bizitzea bai. Musikarekin batera. Musikarekin batera bai. Bizitzaz gozatzea, ama. Bizitzaz gozatzea.
Ateak hautsi, izan askea, mugak handitu zereki zure bidea. Entzun, pentsatu, hautatu eta sortu, nahi dezun toki argitzeko zure barreak. Aukera da, tabada ordua, zainez egoteko egan egiteko unea. Gurekin etorri nahi dutenentzat. Donostiarren milaka bihotz, ez ziren ez hilde balde. Ez dugu inoiz amore emango gure herriaren alde. Llevo tanto tiempo resistiendo entre tinieblas para mantenerte en pie, todo para mantenerme en pie. Con miedo, con mentiras nos manejan, son víctimas las sombras que la realidad nos deja, y a pesar de que pasa año tras año sin saber lo que es verdad, pese a que los tiempos cambien, sigo viendo el mundo igual de mal. Las armas y las guerras, ¿dónde están? El pueblo se deshace con noticias que nos llegan. Irakatxian du iraganak, orainak eta geroak. Indarrak batuz beti garela, armak baino indartsuagoak. Costumbres milenarias como tradición, un pueblo, una cultura y una religión. Gobierno disfrazados que nos mienten en televisión. Sahara resiste, si no lo ves, no me crees que en cada vaso de té echan gotas de esperanza para no perder la fe. Sufrimiento de un exilio que impusieron por la fuerza, termina donde empieza el muro de la vergüenza. Ez zuten lortu gugaraitzerik, alegina eginagatik. Bizia sortzen segi baitegu, geronen errautsetatik. Una niña muere mientras escribo esta letra, un hombre sonríe donde todos lo celebran. Si los imperios crecen, la libertad padece frente a aquellos que asesinan por tu tierra. Vivo en una tierra donde los tontos se crecen, vivo en una guerra donde no tiene quien lo merece. Voy a hacer que los cimientos tiemblen, quiero sus cabezas en mi mano cuando la tormenta cese. Gaizuzte zuten gugaraitzea, lortu zutela horrela. Errautsetatik bir sortu ginen, Fenix txoria bezala. Esta es la historia de los hijos del desierto, un pueblo abandonado, desterrado de sus sueños son. Y ya no sé si estoy perdiendo el tiempo intentando explicarte lo que no narran los cuentos. Doy cientos de presos refugiados por la guerra, sangre derramada que en el recuerdo se entierra. Sin un futuro en libertad o sin fronteras, huellas del pasado desaparecen en la arena. Naiza minetik ezin denaztu, hemen izan zen kasua. Beroagoa dan horreraren bihotzarrenek osua. Porque cada vez hay más familias viviendo en la calle, cada vez somos más esperando que el sistema falle. No te olvides de que nadie da sus obras, cada vez más buitre acecha entre luces y sombras. Si ya no sabes cómo compensar las deudas, te tienden sus mentiras porque no esperan que vuelvas. El mundo tiene precio, todos estamos en venta cuando te dejan sin casa para financiar sus cuentas. Orain indartsu egin nahi dugu, etorkizunaren jabe. Baino geroa eraiki daigun, iragana ahaztu gabe. Y tú recuerda estas palabras cuando me vuelva loco, que pese a todo no me olvido de tus ojos rojos, ni de los que hoy están tampoco. Seguro se equivocarán si piensan que podrán comerme el coco. Dedicado a los que viven con su ley, para todos los que gritasteis conmigo muerte. Si me pierdo por la oscuridad, si no sé dónde estoy, vuestros pasos me guían a dónde voy. Gerra osteko herri bat gera, kulturaren esperantza. Segi dezagun